Mutilorren esakeran, ekatsak itsasoaren erdien hartu daroan txalopa baten irudira egoan bera. Ekatsak urten baino lehen, edozein tokira joateko eskubidea baeukan. Orain ez, orain alzan portura sartu beharko, naita nahiezean, arribadan. Neure erruz nago ni galduta, zinoan. Baina dana dala, neu saminez nagoan eskero, emongo neuskionik orain samintasun bat mainaziri be. Ta nire susmoak egiak badira, ari min emoteko egiterik handiena, bera baino neu lehenago eskondutea izango litzateke, Antonigaz. Ta gero Bilbora joan, bera, mainazi ikustera herritarra legez. Egingo ete dotz bero-beroan. Eguardiko 12 bestetan baino berandutxoago, sukaldeko maitxoaren ondoan bazkaitara jarri zanean, ama, esan eban, indianoa eskontzen dala entzun dot. Amak. Alan dino eseme, ta zeu, noiz eskonduko zara zeu? Angelek. Nibe noiz edo noiz eskonduko beharko? Amak. Ez dakit banik, azerratuta daukazu zeure eskongei horita? Angelek. Azarratuta badago, aizkiretu leike? Amak. Lanbide hori posik hartuko neuke neure gain? Angelek. Hartu behi ba? Amak. Benetan dinozu? Angelek. Benetan. Amak. Jesus, Maria eta Jose eta Aita San Antonio bedeinkatua, behin edo behin, behin edo behin. Gaur bertatik hasiko naz lanean, baina Angel, zeuk be, koipekeri batzuk esan beharko dutzozu Santoniri. Aitak. Bai, amak amoan ipinten da ben jakiagaz bakarrik ez da jauziko, masia beharko da hor, masia. Angelek. Masi hori be, emongo jako.